gaurko gonbidatuari buruzko pista batzuk emango dizkizuet. Prest, Iurretarra da. Sarri, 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 sarri. Ez, bertsolaria da. Badakit, Eneko Abasolo, Abarkas. Ez, txapelketa nagusi batean aritu zen lehen emakumea izan zen. Ba, eman pista hobeak, esan, senyoretan senyoren elkarrizketatuko duzuela. Kristina? Halaxe da, Kristina Mardaras bertsolaria elkarrizketatuko dugu gaur. Bizkaiko txapelketa, bertsogintza, senyora sariketa, emakumeen plazaratzea. Badugu berarekin, zertaz hitz egina. Bi bertso plaza ere baditu guzuentzat Gasteizko Jimilazeko jaialdia eta Oiartzungo kategoriko bertso bazkaria. Ongi etorri Kristina Mardarasen hitzetik hortzerara. Asteragoaz. Kaixo Gasteiz gaur ere, hementxe zauzkagu, zuek kontentatzeko asmoa daukagu. Bi eskuak patrikan etorri garagu, pentsamentuak eta hitzak dakartzagu. Herrigintzari, euskalgintzari eta bertsolaritzari loturik bizi da Kristina Mardaras. Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusian kantatu zuen lehen emakumea izan zen. Plaza utzi zuen, baina bertsolaritza ez. Gertutik jarraitzen du bertsoa, izan plazak edo txapelketak, eta oraindik bideak urratzen jarraitzen du. Kristina, bertsolaritzan, herrigintzan, euskalgintzan, zenbat bide urratu dituzu? Herri euskaldun batek behar duen espazioa edo behar duen normaltasuna lortzeko bidean, deitu nauen arazo edo behar izan horretara denetara apuntatu naiz, baina normalean bai 4-5 gauza eskuartean erabili izan ditut, asko, ez nahi da motzen. Nekerik sentitu duzu inoiz? Bai, nekea bai, ardura ere bai. Tartean ni bakarrik ez naiz izan, familia bat eukidut, seme-alabak hasi ditut. Danetara ailegatzeko zerbait utzi beharra eukidut eta horren pena ere badaukat gerora. Eta atzera begiratzen duzunean zer ikusten duzu? Ba, atzera begiratu danean ikusten dut egin dudan bidea ederra dela. Egin dugun esango nuke, ze beti kolektibo baten barruan ibili naiz ez naiz ibili bakarrik. Ba, eser gaitezen eta eman diezaiogun bideo horri errepaso bat. Ondo, eskerrik asko, bai. Alaiazu, bertsolaria zara, herriz herri eta plazaz plaza da bilena azken urte luze hauetan. Maialen zu, alaian jarraitzaile sutsua, itxua. Saio gehien eta jutentza, eta beti saioa bukatu orduko holtzara urdutentzea, alaiai akatsak edo eguneko balorazioa iteko. Azken aldian alaia zure saioak ez dakit nola dabiltzan, baino akatsak atera eta atera ari zaizkizu Maialen. Elizaldeko bertso bazkaria bukatu da eta hortxe dator zuzen. Bai gai harinenetan eta bai gai pixun, ondo aritu oizera nola badakizun. Asko ez dizut esan nahi bi iradokizun. Saio txukuna zala aipatu nahi nizun, baina ez dakit urak onik egin dizun. Baina ez dakit urak onik egin dizun. Uraren kontu horrek eragin du txantxa, baina sagardoak inolako balantza. Nora joan ibazu, zoazenez arantza, zu ikusiz sentitzen dut, beldurra zalantza. Zu saiora etortzea da lehen akatsa,
zu saiora etortzea da lehen akatsa. Baina nik hartzen diet saioeri pultsu, ta zu zauden lekuan ni beti han nauzu. Naizelako superfan eta friki sutsu, baina gaur bianka luze ta bi estropotzu, etxean jokatzeak izutu zaituzu. Etxean jokatzeak izutu zaituzu. Agian gertuegi daukat perspektiba, ta ezagun gehiegi paretik begira, ta mingainan zalantza baten sokatira, ainain ainadi ere zabiltza tira, zeren hanka luzeak 7 izan dira. Zeren hanka luzeak 7 izan dira. Onbera jokatu dut, ta ez izan kexu, arrapautan euskala pentsa dezakezu. Fallo eiten dezunean nik hartzen baitetsu, poto pare bat edo egin dezu aizu, ainain ere 3 aldiz esan dezu. Ainain ere 3 aldiz esan dezu. Ainain naita esan dut, egoaize brisara, ez autoestima hilta jarri izara. Bidaia ordainduko dizut ibizara, zuk nien auzu maite diozun gisara, etzara followerra zu haterra zara, etzara followerra zu haterra zara. Nolako zen umetan Oromiñon bizi zen neska txiki hori, Kristina txiki hori? Bizia, neska bizia nintzen, ameslaria, irakurzalea, naiz eta liburu askorik eta ez egoen, Isekoren errebistak eta harrapatzen dituen da irakurtzen. Eta gustatzen zitzaidan lurrean topatzen dituen letra zeukaten paper zatiak edo karamelo paperak edo orduan ekarten zuten barruan kopla batzuk eta idatzen. Horrek biltzen dituen, irakurzalea nintzen, bizia. Eta unibertso hortan bertsoak ze leku zuen? Aita zen bertsozalea, ez bertso saioetara joatekoa, baina bai buruz ekizkiena bertso zarrak eta hori. Ama zen lo hartzeko kantu, hainbat kantu zekizkiena. Nik kantua, bertso neurria hori, etxetik hartu nuen. Eta gero, 12 urte hor ingurutan gogoratzen dut, etxeko lanak egiten laguntzen nion amari hogeak egiten eta hori, eta horri biltzen nintzenean ere kontura sortzen dituen kopla txikiak edo errimatutako esaldiak eta olako hori da nire hasiera bat. Katekesisean erakutsi zizkiguten bertsoak eta ez teknika eta hori, baina bai bertso zaharrak eta hor ja hasi nintzen maitatzen bertsoarekin. Beti izan zara sortzailea? Bai, eukiret olako berezko zer bat, sorkuntzarako tendentzia bat. Ez bertso munduan bakarrik sorkuntza, igual, gure baserrian eta sasoi hartan, 1998koa naiz, gerra ostekoa. Eta
Ez zegoen jolasteko eta gauza hondirik, aitzur txikiak, palak, etxeko erramientak eta haiekin egiten genituen sorkuntza lanak, jolasak, asmaketa, beti gustatu izan zait sortzea. Mundu hori nerea izan da, sorkuntzako mundu hori beti izan da, eta hortik, gero, ez dakit, marrastea, idaztea ere gustatzen zitzaidan. Eta garai hartan ze bertso giro zegoen hemen, Iurretan, Durangaldean? Nik gogoratzen dudana da, bertsolari bi etorten zirala, Azpillaga eta Mugartegi, edo gero Eramainu Korta eta besten bat, edo olakoren bat. Publikoa oso zaharra zen, gizonezkoa, bai bertsolariak eta bai plazako entzule gehiengoa gizonezkoa zen. Gazte gutxi, han harrapatzen zituen batematzuk bertan zeudelako, baina nahita joandakoak bertsoak entzutera edo oso jente gutxi. Ondoren, urte batzuk aurrera eginda, Durangon bertso eskola martxan jarriko zela jakintzen nuen. Bai, 79 aldera izango zen, bai. Eta zalantzarik etzen nuen izan, izen emateko. Durangoko ikastolako irakasle batek, bera ere bertsolaria eta bertsolari familiakoa, kapela anaiak ere bertsotan egindakoa, anaia ere, eta desente ondo egiten zuen. Eta nahi zuen bertso eskola bat sortu, eskolako irakasle batzuk apuntatu ziren, gu, bazekiten zalea ginela, eta zenarremazteak bi hori baditu ziguten joateko, ia zerbait lortzen bagenuen. Eta hola hasi ginen, tontamentean. Eta hasi zinenean, zuzinen emakume bakarra? Ez, bertso eskolan ez. Bertso eskolan bazauden beste bi irakasle gutxienez emakumezkoak. Zornotzatik etorten zen bikote bat, Mari Carmen Meñika eta Andoni Larrea. Eibarratik etorten zen Maria Zun. Bakarra ez, baina bai bakarra taularatu zena bertso kantuan. Gaur egun oso modan daude reality showak. Egoera aprobetxatuz, bertsozale elkarteak erabaki du aste batez, hainbat bertsolari etxe batean istea haien elkarbizitza aztertzeko. Elkarteak deitu egin zaituzte azterketa lan horiek egiteko eta aste amaieran hainbat datu jaso behar dituzue. Zein da bertso gehien abestu dituena, zeinek ematen duen denbora gehien garbitzen, zein da lo gehien egiten duena, zeinek ez dakien sukaldatzen eta zein ezenuketen berriz ere programa egiteko deituko. Etxe horri begira, asko egon gara, ta honen helburua kotileoa da. Lankuk dio datuak bota izkiazu ara, belarria urbilduz helipantailara, zu izenak esaten ausartzen altzara. Zu izenak esaten ausartzen altzara. Zaila da gure lana, posizio, enplegu, baina horretan hasi behar ginakegu. Naiz anonimatua nahi dudan mantendu, Maialen Sosa bat da hasike igual kendu, ta nerea elustondok jokoa ematen du. Ta nerea elustondok jokoa ematen du. Mobida askotan sortu, baitu desgastea, tokatzen bada eligu ontan astea, zaila dandonie gaina guztiz ebaztea, ez dut asko ikusita ze desastrea, erretzailen txokoan pasadu astea. Erretzailen txokoan pasadu astea.
bizkarra ere bertan daukagu seguru, ezin dugu aurkitu bazterta inguru, ta pentsatzen gaudela hemen buruz buru, familia kontuak ditut nik helburu, aiestaran aizpak sartuko alditugu, aiestaran aizpak sartuko alditugu. Beraiek talentua sobran dutelako, oso guatxiak dira kantu eta salto, baino hauek ez dabiltza salseotik kanpo, ta tentazioen irla bat egin beharko, baino hori hobe utzi beste baterako, baino hori hobe utzi beste baterako. Batzuk liauta zeuden ja sartu baino lehen, besteak liatu dira sartuta ondoren, eta gu biok gaude obserbatzen hemen, baina sartu dezagun zerbait gehiago ejem. Silbeira sartuz gero ea ze pasatzen den, Silbeira sartuz gero ea ze pasatzen den. Alaia, bizitza osoan amestu izan duzun jubilazioa dastatzen naizea, eta bada urte bete, gutxi gora bera, ofizialki jubilatu zinela. Mino urtea gazi gozua izan da, eta zure buruak ez du aparteko deskantxuik hartzen. Buelta asko ematen dizkiozu zure bizi moduai. Zure garunera mezu kontrajarriak iristen dira, eta horren errudun Maialen eta Joanes zuek zazte. Alaian kontzientzian zatia osatzen bazute. Maialen zu, zati konformista zazuk bizitzakin gustua zaude. Eta Joanes aldiz, bizitza berri honek asetzen ez duen kontzientzian zatia za kritikoa. Zeru grisak edota, marroiak urdinak, berdin ego aizezko, kantuen uinak, aldakako trabakta, besoko ezinak, egun guztiak dira, niretzat berdinak. Hori izango dezu, zure irudipen, berandu arte lo egin, pasiora irten, gero kafesneari, luzera egiten, ta egunak etzaizkizu, luzeak egiten. Ja etzaitu asetzen, oi hartzun herriak, mindu xamar besoak, bizkarta gerriak, egun bera egunero, momentu larriak, egun denak berdinak, ta aspergarriak. Garai bat zitekena, dena bikaintzeko, sarri zait malko batzuk, nigan labaintzeko. Jubilatu nintzena, eta ez ordaintzeko, jubilatu al nintzen, bilobak zaintzeko. Jubilatu zinala, baina zedade, bilobak honezkero, kozkortuta daude, ta laguna zera, suertea daure, bizitzako momentu, onenean zaude. Alargundu zinen ta, orduztik tristerik, bizitzak graziarik, ez dula usterik.
bilobak zaindu gabe, ez dago asterik, taurrek ez dut egiten, negarra besterik. Egia esan nabil, neuronalki trebe, etxeko erregina naiz, ez lengo errege, baina nago aurre iritzi, zarrorien mende, pereza daukat orain, mainte mintzeko ere. Beraz guaindik bazera, buruaren jabe, beti seduzitzeko, ze habilidade. Bat pikatu liteke, gau batez badare, bat bizitu liteke, maite mindu gabe. Iaia ez dakizu, zegin behar zenuken, zure adinekoek ze martxa gutxi duten, ta tinderretik inork ez dizu erantzuten, zure bizitzan urte, txarrena izan da urte. Kristina, eta nolakoa izan zen bertso eskolatik plazarako auzia? Pentsatu genuen ermitatako jaietan eta olako auzo txikietan eta jaiak zirenean plazak berreskuratu behar genituela. Eta orduan, joaten ginen auzoko jente ezagunen gana eta esaten genien bertso eskolakoek kantatzeko modurik ia posible zen, eta hola, hasi ginen plaza bilatzen. Helburua zen plazak berreskuratzea. Eta horietan, guk gure saiotxoak egiten genituen, hasi ginen gure auzoan, ne jaio nintzen auzoan Oromiñon, San Markoak dira apirilan eta hor. Eta gero hasi ziren deitzen jentea, gurera etorriko zarete, oso merkea ginen gainera, ezen kosto bat guretzako interesgarria zen saioak aurkitzea. Eta hola hasi ginen, bertxotan, bertso eskolakoak. Eta gero Bilbo etorri zen. San Antonio, oain ere egiten dira bertso saioa jaietan, hor izan zen bertso saio nagusia esateko plazaratzea edo Bizkaiko bertso eskola desberdinetatik, bakoitzetik bat edo bi, eta hor kantatu genuen. Niretzako hori izan zen esateko gizarteratze potente bat. Eta zure buruari noiz esan zenion, ni bertsolaria naiz? Nik ez nion esan bertsolaria naiz oso berandur arte. Banekixen bidegilea nintzela. Bidea egiten ari ginela bertsoaren munduan. Eta bertsolaria nintzela sinestu nuen, nire inguruan pasatzen ziren gazteak eta, zaharrakoak ere bai, apuntatzen indutenean dezan, oi, Kristina Mardaraz, bertsolaria da. Horrengokoan da Kristina Mardaraz, bertsolaria. Eta horrek eman zidan autorizazioa edo nire buruari esateko bertsolaria zara, bertsolari moduan ikusten zaitue beste batzuk. Eta horra zinintzen, pixka bat sinesten, nintzela bertsolaria. Banekixen bertsolari ona ez nintzela, baina bertsolaria bai. Ispilu faltarik izan zenuen? Beti. Beti. Nik uste dut plazaratu nintzen egunean edo hor ez, ardura gehiago neukalako bertsoa ondo egitearekin eta ez gehiago, baina nahiko harin hasi nintzen faltan botatzen referente, emakumezko referenteak.
Beti jakin dut hasieratik oso kontziente izan naiz emakumeak existituko zirela. Hor zeudela, nik ez nuen ezagutzen. Baina banekixen, beste askotan lez eskutatuak edo gordeak edo zapalduak izango zirela haien mezuak eta haien lanak. Emakumeoi koste egiten zaigu plazaratzea, zer esango zenioke bertso eskolatik plazarako saltoa emateko dagoen neska horri? Nik ez beldurtzeko esango nioke konplejoak kentzeko, beti esateko pentsatzen duena, ez bildurtzeko pentsatzen duena esateagatik, bidean egiten joango da, nortasuna hartzen joango da, jende aurreko hartzen joango da. Nik animatuko nuke beti. June, 2 urtez itxaroten egon zara Osakidetzaren eskutik lehentasunezko ebakuntza bat egiteko. Denbora pasa da eta oraindik ez duzu erantzunik jaso. Gaurkoan deitzea erabaki duzu. Ara hor Aitor, medikoak hartu zaitu honakoak izan dira bere hitzak. Barkatu baina zerbitzua bertan bera geratu da, ebakuntza egin nahi izatekotan klinika pribatu batera bideratu beharko zaitugu, Osakidetzako itxarun zerrenda oso luzea baita. Bihotz barruan behin eman zidan, egoera denak giroa, ta gure etxean itxarotean, ona ez da izan giroa. Beste bakuntza asko daudela, ta iruditzen zait ordoa. Lehentasuna beti ez dela, erabat objektiboa, erabat objektiboa. Operazio dira guztiak, bihotzenak zein kistenak, lehentasuna nork behar duen, erabaki du sistemak. Naiz eta ez du bizi zareten, itxaroten zaudetenak. Pazienteak ta osagileak, gain hartuta gaude denak. Gain hartuta gaude denak. Hori badakit Osakidetzan, egoera da itzela, baino zailtzete hau eingo duguta beste hori bestela. Beraz oraintxe esan behar dizut Aitor sentitu bezala. Lan hoiek nola eiten dituzu deus espalira bezala. Deus espalira bezala. Nire alaren neurri xumean egiten naiz June kargu. Jardun da jardun ibiltzen gara, jornada osoan zehargu. Sendagileak buru bihotzez aleginean diardu. Hemen bihotza transplantatzea Osakidetzak behar du. Osakidetzak behar du. Bai baina gaurkoz telefonotik, ai gaur harrapauza aitutzu. Nire bihotzak ez baitu behar bezala egiten pultsu. Naiz eta zure lanean jardun, oizaren agian sutsu. Nire bihotza baztertu ondoren lola saieingo alduzu. Lola saieingo alduzu.
Nire oea iruditzen zait, egina dagola arriz. Amets gaiztoak izaten ditut, ta jeikitzen naiz egarriz. Zuk pribatura joan beharko duzu, naiz eta ez joan irriz. Ta pribaturik nahi ez paduzu, deitu zazu bihar berriz. Deitu zazu bihar berriz. Oiartzunen, mendira jutia iaia arrisku kirola bihurtu da azken urtetan. Ofizio eta afizio geixko nasten ja, eremu hain txikia. Hala jazu, mendizale porrokatua za. Gaur arnasbila juntza mendira txorian kantua, errekan soinua, izia. Keston gozatu hartu zu, ataka bat pasa, gero beste bat. Bino, laister zure txango aukartzen hasi da, ze Andoni Baserritarra entzuntzu ejuta garrasika urrutitik. Bere terrenotan sartu zala eta sardia eskuan ero bezala. Ta momentu hortan txe, Maialen, eiztaria, antxe agertu da, basurdian usaldia o batida egiten da biltzala eta erne ibiltzeko eskatzen. Ta hoi gutxi balitz, Joanes, bizikletan ziztu bizian bata bestia iskin nahian. Ta gelditu berri izan du eta lauak ez da badagidan hasi zazte. Sesi joan. Basurdia da ona erakarri nauna, baino begiparian oraina ze fauna. Lararairai, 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 baino begiparian oraina ze fauna. Lasaitasun bilata isildu aizue, txoriak afoniko uzten dituzue. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, txoriak afoniko uzten dituzue. Hiru hauek kanpotik horixe da txarra, neroni izango naiz hemengo bakarra. Laralai, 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 neroni izango naiz hemengo bakarra. Nik orain mala hostia egin dut aizue, nere estrabako marka joditu duzue. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, nere estrabako marka joditu duzue. Hiru piztiotan daukata hautatu beharra, zaldi erbia edo basurde zaharra. Lararai, lai, lai, lararai, lai, lai, lararai, larai, lara, zaldi erbia edo basurde zaharra. Zure pastillero antila pixkat gehitu, mendiari terreno ezintzaio deitu. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, mendiari terreno ezintzaio deitu. Aizak bizikletakin belarrik ezanpa, buruan nahi ezpadek estrabako marka. Lararai, lala, lararai, lala, lararai, lala, buruan nahi ezpadek estrabako marka. Baserritarra serre ola ikusterik, larrean ez daukazu lokatza besterik. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, larrean ez daukazu lokatza besterik. Zein botako tedet bat zuzen tirata, hau tiro pitxoneko eskopeta data. Lararai, rai, rai, lararai, rai, rai, lararai, larai, lara, hau tiro pitxoneko eskopeta data.
Basurde eizentzun da ni hartu nau penak, adoptatuko ditut soberan daudenak. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, adoptatuko ditut soberan daudenak. Hainbeste txorakeri entzun detatira, ni pakean utzita zoazte herrira. Lararai, lararai, Hobe dugu hemendik herrira izkuta, gatillo errexekoa arkematen duta. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, gatillo errexekoa arkematen duta. Azken senyora sariketan, ohorezko gonbidatu bezala kantatu zenuen Rosi Lazkanorekin batera, nolako izan zen egun hori? Denbora asko neraman gogo horrekin, Rosirekin kantatzeko gogo horrekin. Eta aukera hau zubertatu zenean, berehala eman nuen baietza Rosirekin kantatzeko gogo horrekin. Oso egun berezia izan zen, oso egun potentean eretzat, oso ahaldunduta sentidu nintzen. Ustez eman behar nuen gaurkoan egurra, baina nonbait sartu zait barrura beldurra. Baina autortuko dut, hau gauza ziurra, saioa bihurtu zait neretzat boiurra. Osikoa zetxean Zergatik da garrantzitsua senyora sariketa bezalako saioak eta guneak antolatzea bertsolaritzarentzako? Senyora sariketara hurbildu ziren publikoa bera eta bertsolariak eurak, badute halako, nola esan dizut, sensibilidade berezi bat edo demostratu dute behintzat. Beste batzuk ere eukiko dute. Badaukate, publikorrek badauka. Pixka bat gai desberdinak ere bilteko ere bai. Mundu uniformatu denok berdinak apurtu horrekin eta beste gai batzuk ateratzeko, transformatzeko gizarte hau, beste askatasun batzuk aipatzeko, esateko, bizitzeko. 2020an, argian, elkarrizketa egin zizuten eta esan zenuen normaltasuna oraindik provokatu beharra dagoela. 5 urte pasa dira, nola ikusten duzu egoera? Oraindik provokatzen jarraitu beharra dugu? Bai, segun eta non provokatzen jarraitu behar da. Ez dago bueltari planifikatu beharra dago. Gizarte hau urte gehiegi egon da gizonezkoen eskuetan antolaketan, ez dakit haiek nahi zen dutelako eta guk ez, edo gu bastarrean gelditu beralako antolatzaile moduan ala naita edo behartuta. Baina gizartea oso gizonezkoena izan da. Tendentzia izan da bertsolariak ere gizonezkoak izatera. Nik uste dut ordua dela, normaltasunera ailegatzeko, antolaketa ere gure esku egotea. Bizkaiko txapelketa baten finalean, erdiak edo gehiago egotea emakumeak ikaragarria zen. Eta deno komentatzen dugu, zer gaitik komentatzen dugu, ez dagoelako normalizatuta. Julio, liburutegi batean lan egiten duzu. Aitor, astero zoaz liburutegi horretara liburu baten bila. Aitor, pare bat hilabete daramazu liburuen izenburuaz baliatuta, Juliorekin ligatzen saiatzen. Baina konturatu zara ez duela funtzionatzen. Liburutegi ederrontara, beti gauzatxoak datoz, ta maite mindu egin ninduzun, iristean estreñakoz.
ta diotxut horrela, politen azarela, ala barruz nola kanpoz. Baina ez didazu kasu egiten kontatu zergatik panpos. Baina ez didazu kasu egiten kontatu zergatik panpos. Nere begiak zuganako ez baitira gogo emari, ta ligatzeko liburutegi bat ene zeinguru mari. Zuk nirekin ligatu, ez gehiegi fidatu, ta esango dizut argi, jarri aulki bat elurretan ta itxaron mirariari. Jarri aulki bat elurretan ta itxaron mirariari. Bai mirari bat beharko dut nik, geisten zaizu libidoa, eta ni berriz literatura unibersalera igoa. Ez didazu ematen lagun egunen baten ezkontzeko motiboa. Berotasuna nahi nuen baina hau da hau euligiroa. Berotasuna nahi nuen baina hau da hau euligiroa. Denda ostean nahi zenituzke, sexu eta istorio, baina niretzat horrek lekarke, makina bat ondorio. Barruko zimentuak, zure sentimentuak, dira dena amodio. Zuganakoak nireak dira gari eta goroldio. Zuganakoak nireak dira gari eta goroldio. Goroldio atxupatzeak du, oso altua kostua, eta garia beharrezko da, hoixe da nire apostua. Zu mostradoran aurka, eta ni taupa, bakoitzak bere postua. Separe lagun derretitua, eta lagun izoztua. Separe lagun derretitua, eta lagun izoztua. Lagun izoztu hau berotzeko, ez dakitze behar duan, zuk Kupidori eman zenion behin bihotza enkarguan. Harremana hasteko, elkarrekin azteko ta gozatzeko marruan. Eraikuntzako materialik ez dut sentitzen barruan. Eraikuntzako materialik ez dut sentitzen barruan. Maialen Arzallusek irabazi du 4. Pello Errota sariketa. Asteasun jokatu zen finalean, bertxetan aritu ziren Maialen Arzallusekin batera Etxaunlekue, Agin Laburu eta Ekinez Apiain. Arzallusek lekuerekin jokatu zuen buruz-burukoa eta azkenean Hendaiarrak irabazi zuen. Ekinez Apiainek jaso zuen bertso onenaren Mikaela Elizegi saria. Maialen Arzallusek Jose Ramon Usabiaga Asteasuko bertsozale sutsuaren eskutik jaso zuen txapela.
Hona hemen aurtengo Pello Errota sariketako irabazlearen agurra. Asko luzatu gabe denei esker mila, ta txapelketak martxan duenez gurpila. Gaur lortu asilaban berdin du dadila, tan ezpadut lortzen txapel borobila. Ona itzuliko naiz goxotasun bila, ona itzuliko naiz goxotasun bila. Hitza erakutsiko dizuegu, kasu hontan Maialen zu hasiko zagaldetzen, hortaz zuk ez zenuke hitza ikusiko, eta Joanesei erakutsiko jogu hitza. Zeatik zaude Joanes, hain preokupatuta. Nahiko ridikulo lehen ere egin duzta. Oi hartzua ez aldau edotan latinez. Nabil ni desifratu nahi eta ezinez. Konzeptu konkreto bat izango da hori. Esan nahiak baditu ark 3 edo 2. Zure txeko kajoian egoten ote da. Ez atzeko lurretan badago aukera. Beraz lurrekoa data ez etxekoa. Ala izan daiteke beran lurrekoa. Ta ez da ondakin bat animaliena. Ez da objektua eta jan egiten dena. Gaur arte objekturik ez dut jan sekula. Nere ustez hau noizbait probatu duzula. Baina vegetala da ala kimikoa. Galdera zaila duguzuk eginikoa. Nik jandut baina ez dut baratzatik hartu. Beste norbaitek igual bertan du bilatu. Barazkin familian kokatu behar alda. Ez dakit zehazki zer den egia esan da. Banik ere zehazki ezin dut asmatu. Ekintza bat ere bada ta hortik saiatu. Ekintza ereitea igual izan leike. Ez pertsona batetik beste baten arte. Aditz bat oparitu edo eta eman. Ez lehenengo zatia ta egin aukeran. Opari egin edo zeo zer horrela. Bai parra egiteakin antzekoa dela. Alegia trukea konzeptu gisara. Lehenengo parte horri eutxi eta ara. Ze letrakin hasten dan behintzat esaidazu. Tru esan duzu eta zuzendu zarazu. Tru hoxe zan zailena, errexena falta. Beste 2 letra ditu, hitz laburra data. Truke edota truko, zeleike gehiago. Parra egitea da, tru egin hor dago. Parra egitea edo parre egitea. Norbaiti buruz pixkat burlako artea. Noski ez hartu emana baizik eta burla. Uste dut oraingoan asmatu duzula. Trufa esaten zen du janariagatik. Bai baina ez duzu asmatu eta ez dakit zergatik.
Kristina, Bizkaiko txapelketa bete-betean gaude, nola ikusten dituzu bertsolariak? Gazte jentea ikusi dut animatu dela lehenengo faseetan eta gazte jente berria eta orduan niri berritasun horrek erakargarritasun handia sortzen dit. Beti pentsatzen dut aldatzeko modu bat edo hori. Ni aldatzearen aldekoa naiz. Txapelketan bertsolariek hartzen dute protagonismoa, baina txapelketarik ezin da antolatu lan isilik gabe, inurri lanik gabe, eta hori oso garrantzitsua da. Montajeak eta egiteko jentea behar da, bolondresa behar dira, inoiz tokatu zaigu guri ere hori egitea. Jente asko behar da. Bertso saio bat ondo ateratzeko asko landu behar da. Batez ere, jente bolondrez asko dago. Elkarteak eukiko ditu langileak ere, baina bolondrez asko ikusten dut inguruan. Eta batzuk urtetan bolondrez, eta horietako bat galdu zaigu, joan zaigu, Joseba Etxebarria Uriarte. Elkarrekin lan asko eginda gaude, baina bera eta Moisesen beita eta burura etortzen zaizkit, ez da. Hor atzean, kortina atzean ibilten direnak, edo saioa planifikatzen, edo txartelak saltzen bentanilan, edo aulkiak ipinten edan. Ezke, beti, jente asko bida, eta final bat antolatzeko jente asko bida. Horrek ematen du, proiektu hau oso importantea dela, jentea prest dagoela proiektu honi laguntzeko. Eta hori gogoratu nahi dut. Joseba, gizon majoa, langilea, asko zor dio bertsoak Josebari. Kristina, hitzetik hortzerako konbidatu guztiei galdetzen diegu zein den bere bertsoaldi kutxuna. Zurea zein da? Maialenen lehenengo txapela 2009an beken, baina egia da nik gogoratzen dut semifinaletako bertso saioa hobe bezala Donostian jokatu zuen, eta niretzat Maialenen bertso saiorik urte horretan onenetaikoa Donostian egin zuen, eta hor ikusi nuen Maialen txapelduna izango zen. Maialen txapela jantziz eta agur horrekin agurtuko zaitugu. Kristina Mardaras, eskerrik asko, gaur hitzetik hortzerari tarte egiteagatik eta plazetan ikusiko dugu elkar. Bai, eta nik zueri eskerrak hitzetik hortzeran egiten ari zareten lanagatik. Gogoratzen naiz lengo amonen zapi gaineko gobaraz. Gogoratzen naiz lengo amonaz, gaurko amaz ta alabaz. Josei ta zuei mila zorion, miresmenaren ziaraz, ta maituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz, Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz, eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskaraz.
gure galdera da Beñat Gaztelumendirentzat. Beraz, txapelketa saioko ganbaran, giberantzarelarik eta ezirarik kantatzen ari, besta kantatzen ari direlarik eta zuen ogelantzarelarik. Zer pentsatzen duzun, zer mania duzun, zer egiten duzun, eta... Bai, ara duen erritualik edo la... Normalean, ganbarako ariketan kantatu ondotik, lehendabizi egiten dena norbere ariketa errepasatu, eta ni saiatzen ez nire buruak gehiegi ez epaitzen, baina ez dut beti lortzen, gaina momentu egiten nahiko azeleratuta egoten gara. Eta gero normalean ondokoarekin hitz egiten dugu, baina berak nondik heldu dion, zer kantatu duen, pixkat beste irtenbide batzuk aurkitzeko. Eta gero batez ere normalean ganbarakoaren ondoren bukaerako agurra egoten da. Ematen ez badu ere oso bertso importantea izaten da txapelketan, bai finaletan eta baita aurretik ere, eta normalean bukaerako agurra pentsatzen saiatzen ez. Amargarrenean naita, gatoz oiturai jarraikan. Zuei eskerrak giro goxo hau nola ez ba maita. Hainbat bersolari gaita, giroa ederra baita. Hamaikagarren bat izan bedi, ta beste hamaika. Hamaikagarren bat izan bedi, ta beste hamaika. Guk prest daukagu agenda, eta badakigu xenda. Individual garai honetan zue gure menda. Sukalde sartu irten da, bolondresak nola zenba. Merezi duen guzti guztia taldean sortzen da. Merezi duen guzti guztia taldean sortzen da. Konfiantza osoa zuengan, tagai politak aukeran, ez dakit ziur aritu geran, espero zen eran. Agur gu bagoaz egan, naiz ez erre ta ez edan. Eskerrik asko beti bezala, pasadut primeran. Eskerrik asko beti bezala, pasadut primeran. Ez goaz triste xamarrik, bertso zarrak, bertso berrik. Bota ditugu eta bat ere, ezkinun alperrik. Ez dago esan beharrik, ez du izan ezer txarrik. Plazerrutsa da maiauen bueltan biltzea bakarrik. Plazerrutsa da maiauen bueltan biltzea bakarrik.